Ba, talde bakarra aukeratzekotan, ba, Bad Religion litzateke, ez? Izugarri markatu nahuen talde bat izan da, puntaren barruan ba, iraultza bat izan zen niretzako, ez? Halako melodiak sartzea, musika azkarra, gero gainera beraien filosofia, ez? Punkak ez zuen izan behar zergatik kaosa, buruzutxipena, baizik eta punka ere zerbait pedagogikoa izan zitekeela, erakutsi zidaten, eta gauza bera ba, hitzekin, ez? Ba, metaforak, eta punka ere ba eskutik joan daitezkela, ez? Hitzak egiterakoan. Oso zaila, baina begira bat aukeratzerakoan bai pentsatzen egon naiz eta ba 10 urtekin gogoratzen dut ja gurasoekin kotxean nire anaien edo arrebaren zinta bat itoitzen espaloian litzateke. Entzuten nuen 10 urtekin, entzuten nuen 15 urtekin, entzuten nuen 20 urtekin eta pasen astean ere berriro entzuten egon nintzen eta gozada bat iruditzen zait, pasada bat diskori eta gainera oso bitxia ze entzuten duzu berriro eta oraindik zerbait ba, gauzak ikasten dituzu ez edo jo, aurrekoan ba, ez dut sekula aurkituko nire Sigrid erregina eta jo, Sigrid erregina nori izango da gero ere ba, telefonoan nola azten den riff hori jo, ba, esatea ze diska. Kantu bat, bueno, kantu bat aukeratzerakoan aukeratuko nuke Ramonesen Howling at the Moon dela xalalalala abestiora eta batez ere ze uste dut abesti hori izan zela, ba, ez dakit, igual punkaren ateak ireki zizkidanak, txikitan eta goratzen dut abesti hori asko jartzen zutela telebistan eta bai, orduan hasten zara abesti horrekin eta gero erosten duzu diska, gero etorri zen Ramones Bania vinilo bikoitza eta egia esan, ba bueno, ja konturatu gabe punkaren munduan zaude ja sartuta. Begira, ni borobila ez dakit esango dizudan, baina izugarri gustatu eta bueno, hain gustoko genuen abestia eta ere letra sartzen gaituen unibertso horretan izango litzateke Ezin izan taldearen Noiraz, bai? Triste nago arratsalde honetan, baina ez naiz desagertuko, bai, baina batez ere leloa, ez? De los tuyos dirás, pero Noiraz, ba, asko oso gustoko daukagu eta bueno, gero talde bezala ere, ba, abestia hartu genuen eta komien artean gure egin dugu, bai? Bale, ba, esatekotan begira, bat esango nizuke, hola, Leonard Cohen, bai? Ze gertatzen da, ba, ere, ba, lehen hitz egiten nuen bezala, kesi txiki, ba, txikitan beti telebistan, kesi agertzen zen José Luis Perales, Demi Russo, ba, batean ere Leonard Cohen agertzen zen, eta esan, nortzu bira haue, bueno, eta gero ja azten zoaz, ez, eta batean erortzen da zure eskuetan Leonard Cohenen zinta grabatu bat, eta esaten duzu, ostaz, azten zara entzuten, azten zara letra, entzuten, azten zara diskografia, entzuten, eta esaten duzu, ostaz, ze pasada, ze handia, ez, eta, bueno, gainera, aukera izan nuen ikusteko Bilbon, Beken, ez, ja, justo ilaurretik edo, eta egia esan, ba, iruditzen zait, kriston abestigilea, eta kriston letrista ona, bai. Ba, gaur egun, orain, eta ez dakit igual erosotasun kontua da, baina streamina izango litzateke. Baina, bueno, honek, osea, ere evoluzioa da, ez, goratzen dut hori. Txikitan, kaseta, bai? Gainera, pentsa deskubritu genuenean, kaja de arroz, kaseta horiek, oparitzen zizkiguten kaseta horiek etxean genituenak grabatu genitzakela gainetik, jo, izan zen pasada bat. Gero ja viniloa, gero CDa, gero hasi zen MP3a, denok ezi gure disko gogorrak, ezi USB, eta orain streamingera. Eregia zen oso vinilo zalea naiz, baina ba, toki kontuak zirela eta etxean, ba, azkenean, ba, trasteroan nituen, berriro atera ditut orain, baina bueno, itzuluko naiz. Bueno, ba daude toki asko, baina bakarra, saiatuko naiz bakarra esaten, eta esango dut Gernika dela. Eta Gernikaren barruan izan daiteke Astra, izan daiteke Iparragirre, izan daiteke Plazan, ze beti kriston harrera izan dugu, oso gustora jotzen dugu, etxean sentitzen gara, eta egia esan ba, beti dizeotan ara joateko. Claro, a ver, orain ni gustora, bueno, ni orain baino esango nizuke orokorrean edo oso gustora, ba, bueno, dire referentziak izan direna galde batetik daukagoak elarre, ez, hor kontzertu asko eman dira eta kontzertu askotan egon naiz, eta gero ere referentzia bezala, igual ez da erosotasun kontua edo, izango litzateke, ez kontzertu asko ikusi ditut eta asko ere markatu nauten kontzertuak Altsasuko Gaztetxean, bai? Bai, eta oso gustora beti, toki txikitxoa, baina oso beroa,
Eta bai, gogoratzen dut ere aspaldi hor Altsasuko gaztetxean, ez, jotzen zutela etxaiak taldeak, joan ginen ikustera, eta bat batean, aurreko taldea nori izango zen, ikusi genuen, hau portu da gitarrarekin, jo, eta horra dibiltziko zinituen ume gaiztoak, eta flipatu ninduten pila bat, ze talde puska, eta bueno, enroiatzen ari naiz. Hau igual errezagoa daukat, zergatik ja 17-18 urtekin ja aukera izan genuen hemen Iruñako zezen plazan Warped Tour deitzen genion hori ikusteko bi edizio jarraian, baina bueno, igoratzen dut nola ikusi nituen hori egun berean, arratsalde berean, Pennywise, Psicofitol, Blink 182, Down by Law, izan zen sekulakoa, eta bueno, pentsa, ze sentsazioa, ez ikustea hor Psicofitol, beste natokira igo aurretik hor beraia entrenatzen, entrenatzen zuten, bai, atera aurretik. Bueno, hau, zaila daukat, bueno, baina begira, normalean, Iruñean, bazegoen denda mitikoa zela Kilkir diskak, eta hor asko maketak, ez? Maketak eta erosten genituen, baina gero diska pentsatzen, Ripen no te muevas, bai? Horatzen gaztetxoak ere ginen, eta hau izan zen, Xaribari, bai? Donostin ere bazegoen, eta gogoratzen dut, viniloa begiratzen, eta garaiaietan, orain ere ez, baina azala zeukaten, eta gero viniloa beste kutsa batean egoten zen, orduan hor begiratzen, hartu nuen viniloa, joan ginen erostera, eta azala bakarri viniloa, ez zuten aurkitzen, orduan, kaseta erosi nuen, sartu zean viniloan, barkatu azalean, eta pozpozik, gainera gogoratzen dut, hango emakumeak kamiseta batzuk oparitu zizkigula hola, eta pozpozik, bai. Erosi duan azkeneko diska izan da, Ibilbedi taldearen beltxarga beltza, bai? Hori litzateke. Agur guztioi.